Ni Idoia naiz, Idoia Trenor. Bilgune feministako kidea naiz, eta beste lagun batzuekin batera duela pare bat urte proiektu hau izendegia, izena eta izana, proiektua egin nuen. Bai, 4 lagun aritu ginen lan hau egiten, eta ekipo ederra osatu genuen. Eta denbora dexente iraun genuen proiektua egiten, baina oso interesgarria izan zen. Gainera, bide lagun izan genuen, edo oinarrian edo izan genuen abiapuntu gisa Idurre Eskizabel EHUko irakasle eta kazetaria denaren tesia, eta Idurrek emandako Bilguneko kidei eman zigun formakuntza batean, sortu zitzaigun interesa edo grina eta hortikan abiatu ginen proiektua egiteko. Egia esan, nahiko antzeko banatu genitun lanak. Bakizue, idazketa lanak taldean egitea nahiko zaila izaten dela, eta batez ere gero estilo aldetik eta bakoitzak idazteko modu desberdin bat eukitzen duela, baina gure kasuan egia esan oso nik uste nahiko errexe moldatu ginela. Izan ere, gure artean bazegoen kide bat praktikaldia egiten ari zena Emagin ikerketa zentroan, eta berari egokitu zitzaion eduki guztia, eduki guztiari forma eman, eta modalizazio hori egitea. Idazketa lanak ez daukat zailtasun ez betetako oroitzapenik ez daukat. Egia da, informazioa lortzerako garaian, bertan liburuxkan bildu genuen informazioa lortzeko gauza batzuekin bai eduki genuela zailtasuna. Ez genekilako ziurtasunez egia ote zen, azkenean izendegia eta izenen inguruan mito eta zurrumurru asko daudelako, eta ez genekin zertzan egia eta zer ez da hori frogatzeak bai eraman zigun denbora. Baina egia esan kolaborazioa handia eduki dugu, bai erregistrotan ibili diren langileen partetik eta hori izan zen igual gehien kostatu zitzaiguna. Eta pozgarriena edo aberasgarriena izan dela hori, 4 pertsonen arteko lanketa hau, idazketak, gure xedea edo izan zen Kaxilda liburu denda, hortxe biltzen ginen, ez dakit, maiztasun zehatz bat gabe, baina bai izan da hilabetetako prozesua izan zen eta oso polita. Eztabaidarako gako batzuk dira. Azken baten, izena eta izana gida praktikoa deitu genion liburuxkari. Orduan, eduki aldetikan esan dezakegu ez dagoela teoria sakon eta pixutxurik, baina badaude gako edo elementu esanguratsu batzuk edo aldagai batzuk, baliagarriak izan daitezkenak izendegia, gaur egun izendegiaren kontuan edo aferan sortu diren eztabaida, kontraesanak eta dana dalakoak gizarteratzeko eta eztabaidak emateko. Alde batetikan, atal desberdinek osatzen dute liburuxka, atal oso motzak dira, baina eduki pixkat badaukate. Batetikan hizkuntza eta generoaren inguruko atala dago, eta azkenan nola hizkuntzak sortzen duen errealitatea eta errealitateak sortzen duen hizkuntza, pixkat gai hori lantzen du atal horrek. Bestetikan, izendegiaren bilakaera txiki bat kontatzen da, azkenean Euskal Herriko historian zehar izendegi mota pila bat egon direlako, eta horri adierazten da, azkenean boterea eduki dutenek edo zen nolako garrantzia eman dioten izendegiak sortzari, eta hor azkenean demostratzen da izendegiek izenak sortzeak berak, gizarte batean oso esanguratsua dela eta oso garrantzitsua dela. Gero beste atal baten, gaur egungo egoerari egiten zaio erreferentzia, gaur egungo legeek zer dioten, eta zeintzuk diren bete beharreko arauak, eta hor desberdintasuna dago, izan ere, Frantziako estatuak eta Espainiako estatuak arau desberdinak dituelako.
Guk lege horien aurrean, beste atal batean, desobedientziarako deialdia egiten diogu jendeari, eta badago beste atal baten, desobedientziarako izen berriak asmatzeko proposamen batzuk, eta gero norberak bereak eraikitzeko. Eta garrantzitsuenetakoa edo atal esanguratsuena dena da desobedientzia hori egin ahal izateko guk planteatzen ditugula estrategia batzuk. Eta estrategia horiek bai daude azalduta egin genituen elkarrizketa desberdinen arabera. Guk pertsona desberdinak elkarrizketatu ditugu, batzuk izena aldatu dutelako motibo batzuengatik, beste batzuk beraien seme-alabak jaio direnean egin dituzten trikimailuak edo horiek azaldu dizkigute, eta horiek bildu ditugu denak estrategien bilduma batean. Guk ikertu dugunaren arabera edo irakurri dugunaren arabera izenek beraien barruan informazio asko ematen digute, bai. Pertsona bat izendatzerako garaian ematen du ekintza hutsal bat dela, baina hori baino askoz ere gehiago da. Esaten dugu, ez da berdina lorea deitzea pertsona bati edo arkaitz, bai. Gure iruditegiak eta gure gizarteak eskaintzen dituen iruditegian, loreak dituen ezaugarriak edo arkaitz batek dituen ezaugarriak, baina konnotazio batzuk dituelako eta horregatik, eta ez da berdina Albaro deitzea edo Suar deitzea, ez? Albaro izenaren atzean, guk ja ideia bat egingo dugu, zein klaseetakoa dan, Donostian kokatuz gero, igual nun bizi dan, informazio deixente ematen digute izenek, orduan horregatik esaten da, ez? Izenak egiten duela izana, eta guk pixkat hori azalera atera nahi izan dugu. Guk liburuxkan jaso nahi izan dugu euskarak hizkuntza bezala aukera asko ematen dituela bestelako izendegiak sortzeko. Izan ere, nahiz eta oso ezaguna den esatea euskara ez dela sexista, hizkuntza sexista, genero komponenteak beste modu batetara azaltzen dira euskeran, ez? Erabileran edo dana dalakoan. Hizkuntzak bera ere baditu komponente horiek. Orduan, guretzako euskal izendegian ez gizonez emakumetzat ditugun izen horiek orain banaketa baten bidez banatzea, ez zaigu oso logikoa iruditzen, batez ere binomio hori indartzen duelako eta iruditzen zaigu gaur egun 21. mendean ditugun diskurso eta daukagun mundua ikusteko modu horiekin ez duelako bat egiten orain 2010ean Euskaltzaindiak Espainiako estatutik zetorren lege horri men eginez bereizi behar izan zuelako euskal izendegia emakume eta gizonen izenak bananduz, eta guk aspaldidanik historikoki ditugun izen batzuk erabat desagertu dira, ez? Liburuxka honen helburua izan da azkenean gaia mahai gainera atera, daukan dimentsioa ematea, ez? Guk gainera esaten dugu dimentsio politikoa eman behar zaiola, ze azkenean izenen kontua ematen du eremu pribatuan gelditzen den zerbait dela, ez? Gurasoen esku edo hor familian oso itxi gelditzen den zerbait. Guk uste dugu zerbait soziala dela, zerbait politikoa, eta horregatik atera genuen liburuxka hau, ez? Mahai gaineratzeko gaia, sozializatzeko, eztabaidatzeko eta hausnartu eta pentsarazteko. Eta bide batez, gaur egun indarrean dauden lege horiei iskine egiteko.